bigarrengo platera, zein izango da? Bueno, bigarrengo platera gaurkoa izango da fideoak Singapurerara. Prestatuta. Bai. Hori da, osagaiak izango dizkizuet. Singapur fideoa, otarrantxkak, kurria, piper beltz hautza, tipula gorria, piper berdea, piper horia, piper gorria, soja, brandia, xakea, Tailandiako pikantea, arrautza eta atun deshidratatua. Osagaiak esan ditut, Jurgi? Bai. Eta prestazitzeko, eta ni laguntzeko ere bai. Lehenengo eta behin, nik gure ipingote berotzen, fideoak egosteko. Hori da? Da, gero, barazkiak moztuko ditugu, Juliana erara. Ondo? Bitartean gogoratu guztioi, beste aukera bat badezuela interneten ikusteko, txorienen programan nahieran zuek sartu eta edozein momentotan berriz errepikatuko ditugu, errezeta hauek poliki-poliki. Hori da, ezta? Bai. Zuek badezue webgunea baitare? Bai, hoteligeretxe.com. Da, bueno, han karta espliketen da zer dakaban Japoniarrak zer daukan, aber beste braserin zer dauen, da kafeteria apurret danetarik. Danetarik, ondo. Bale, lanean hasiko gea. Bai. Iperrak ingo zuzuk? Bai. Juliana eran, ezta? Bai. Apur bateaz, niko, Bai, erdika bat horrela, ezta? Zuek abuztutik hasi zazte, Japoniako sukaldaritzakin gehien bat, ezta? Bai. Gaur egun eragin handia dauka, gustora, nik uste euskaldunok gustora hartzen dugula Japoniako... Bueno, euskaldunek jateko kontuen da, edateko kontuen gustora erraze hartzen dugu, así que... Bai, oinen Japoniar jateko eta dugu, hori augen edo eslan esaten da. Hori da, bai. Zuek naiz eta Japoniar sukaldea egin, parrillare baduzue. Bai, hane arrainek eta okelak eta txuletak, bodatan bertan egin diese markeu, txuleta guztizek, sapoak, bizigue... Errebolua, dana. Danetarik, bai. Lander da gure brasako mutile. Bai. Igorreko semie, majoa. Majoa, bai. Zagutu nuen, bertan izanean. Bai. Leku polita kasuan txin bestela itxasuen aurrian, Bai, hane, birren zauz da, han ikuste zu gentie ondartzen bainua hartzen da. Inbidi galanta ez da? Bueno, ez pentsau, zeuden ni birrea txanketatan guatena, hartzeote zerbitzu lauretan amaitu, ondartzara ez zuten. Berta hori da. Alboan, da gero ez da besta hortzitan sartu, así que... Ondo, aprobetxatzeko moduan, ez da? Bai, uden bai, neguen da kontu, apurbete eskazaua. Bueno, neguan oinez ibiltzeko, paseo ederra. Bai, putinetxeko eta be ondo. Baita, Batetik beste baitu, horrek 3 kilometro hola bai, ez da? Bai. Bueno, nela xen, kantidadiak zemoz ondo, pixka gehiago? Bai. Naiko? Ez niko. Bale, Bueno, oine, gure... Irakin bitartien zaiongo gea? Bai. Hori da, bai. Hazi da gure irakiten? Vale. Bueno, orduan fideoak sartungo daguz. Gaur egun horiek erreza lortzen, ez da? Hemengo dendetan bai. Oine, Bilbona adibidez, bideo iruden da badauz Japoniar jateko adekienak. Da, hombre, kostina apurre karutxo hau, denatan beti apurre karutxo hau. Bai. Zeri baina, apurre ditxiko txagu irakiten. Gatza apurre gotako txet. Olio tanta pizka bat. Berak izan du bezala, pixkat garestia dia, baina, noizbait erabiltzeko ondo, eta bestela gude fidilloekin inezke hori ondo, ez da? Bai. Espagetiakin, da, hola. Honea ze kontu ondo zibilbidez, honek lehen dit hauze egozile, orduen 2 minututan listo hauz. Eskotan pasetan bazara larrei, Bai, bere puntu hori galtzen du. Lagundu gotazu esotarren jake zuzen pili. Burua eta zatana, oso ikan zuritu horrek? Burua kendu, busten aiztetzen nik normalien. Bale, utziko diot. Bale, oso no. Nik arrutzie kaskatu got, bilen bikertien. Baizone fideak hori, azken biguntzen badie, gero jefiek haitzi berrak askotan bronki, Igual, fideak hilar bigune dauzela eta ez da izero da. Bueno.
Hombre, beak esaten dizu, behai seguramente bezeruak esan diolako ere, bai, hori da, azkenian kate bada, Apurbete gomak sarteko izaten da hori, apurbete... Bai, tentzio hori pixkate bitzeko. Eze gora torteko, larrei eze torteko, gara. Ondo. Buka boio, palilloak azdabe, iragin dana, oza, tener horrik eta ez dugu erabiltzen. Batez, dana palilloakin ohituta, Dana. Ni hazinken enekizien palilloak manejetan be, baina... Bertan ikazio duzu. Bertan ikazio, eta gero etzien be palilloak jateo, eta... Bai, Bai. Bueno, hau badeku ja. Bai. Eta palilloak ze guztaz eskizu, zeak gurrezkoak, ala... Ez, oine bitu, Alemanian egon naze ferize baten, zukaldatzen da, dan topetez palilloak olan serigrafi eta hausenak eta plastikos bako niko polilla olan zurizek. Osa, esmaltia bezala eukitzen da. Esmaltie, bai. Da, asko beherra bat, Ega, kamasa, karo, jatetxien horrek beste bier bateko, ze horren garbikien behizuz. Honek etie usari tirar. Bai, hori da. Lagunduko zazu haue... Zea, eurak entzen? Bai. Bai, torri. Ez, ure, hori, txik. Baina pureta txik bide. Ostu pixkat horrela, Bai. Listo, neko? Egozketa ateteko, apurtzu egiz hau. Listo. Niko. Hola, xema. Bueno. Ondo, ja, woka sasiko ara ja lanien. Woka. Gaur egun gure artean oso ezagunaren, zartei bat. Bai. Ontzi bat, hori da, bai. Saltietako da, barazkintzako da, aproposa. Antiadherentia bada, asko hobeto. Bai. Honi otarrinskari, honako moztu motez apurtxu bet. Ez zabaldu erditikan? Bai, polilla hogatzen die. Tripe gendu bitatiaz. Orduan, ikasi eta gozatzen aizeazu Japoniako ohiturekin, da horrela, palilloekin jaten banin badezu, Bai, azken gauze ezberdine da, eta, bueno, bertoko zukaldie eiteko be, denpori sobran dekot, así que, lehen dipa, portik bertoko aia azkenen beti bardine, bueno, aldatzeko gauze diferenti. Hola, xin, ezta? Bai. Vale. Ondarrian pinekoet. Aprotitxan nugu berotu arte. Onzi ezberdin izaten da, altuo, txen ez, Alto, behia iztua eta gero goitik altu. Hori da, goitikan zabala. Hori burua dago, Bai, bueno, lehenengo eta baina arrutzi egotako txagu. Rasino bakotzeko normalin arrutza gotatzen zagu. Badira. Hor tortilla frantzesa Bai, antzekoa. Antzeko parezio, bai. Revuelto apurbet edo. Revueltoa, bai. Espera apurbet. Kipula apurbet. Hiper gorrize. Eta orilla. Bai. Orilla ze moztua, gutxi erabiltzen dugu orilla, Karutxa bada, baina, bueno, jatetxitan da bai hiltzen da, Lokozak etzien ez dago jurerik erosteko eta. Ez dago hori bai. Eta ego zabore aldetikan ere, bueno, bai, maten dio bere ikutua, ez da? Bai, otan eskatu gotako txaguz. Haueke bai? Bai. Vale. Hori da. Hori apurtxu bet, txupe deuia dana. Ni pentsatzen dut hau zutan, gazak ininezko grazi gaitu, ez da? Hombre, grazi diferentia deko. Hori da. Harina hau. Aldamenetikan sua eta salteatzeko eta beste guztua. Alkoholen bat edo botatezunean, azkine, jamara dibe, apure mugitezu sartena, eta itzudezko jenti igual, guke sukaldireku, kanpoko jentiek ikusteko, zelanik egun, kofina bizta da. Darduene jente asko gatzen dan begir eta, itzulezko izue da, borda, ez da izerda, ez da kemando la cocina? Ez. Bai, politxa bada, aprobete. Orduan, jaten naizen bitartean zuek ikusteko aukera hori. Aukera hori dago. Horregatikan gaur zuretzeko erresa kamararen aurrean egotia, ez da? Hombre, erresa. Bezeruak egon ora kamarak egon berdina. Hombre, bezeruak azkenin eguneroko kontu da, diferente, kamaria ez ba, bueno. Baina, bueno, horrek esperientzia ematen du. Bai. Listo, ez da? Bai. Ja fideoak gehiuko txaguz. Bai. Habek eskatu ala egozten dituzuen momentua, no? Beti ura irakiten daula, depende. Azte burutan da, burbetia ukitzen guz lehendik egozik ez, estan tiene jente asko torten da, eta... Dana bate ezin da. Dana batera... Gatz.
Bai, eta hola askatuta hola ez da egiten, hola isundu grazila. Hola, askatu bakarrik egiten da, baina saltietan da nien. Beha saltatzen da hori da. Bai. Arki. Botako txagu gatza purbet. Bai. Piperrautza. Kurri. Bai. Usaia, nola nabaritzen dan, desberdina. Kurri apurtzea kolori motetxo. Kolori eta sabore, bai. Kolori eta sabori asko. Nekin da, bai, espezia... Kurri guk jatetzen asko erabiltzen gun. Normalien, otarren eskakaz be. Kurri saltzakin horrela, ez da? Bueno, eta botako txagu koñak apurbet. Koñaka, bai. Garrestatu ingo dezu, hola, xen, pizkat. Bai. No. Hau da, bezeroak ikusten dutena, ez da? Bezeroak normalien, bai. Han zutan dira, baizetan da, baina batzuk bebilurtu egin die. Baina, bueno. Bai. Badaude jatetxe batzuk baita ere, aukera dakazu igual, 6ko maila izan o 8ko maila izan, zuzaude sukaldariaren inguruan, eta sukaldari zure horrian momentuan egiten du. Hori jatetxe japonetan niko, normala izaten da. Normala izaten da, bai. Igual barra bat egoten da jenti jaten, da sukaldari zeurrien, sushi, preparetan, da. Bai. Oin, bueno, saka probetako txagu. Zake, nire dakit zerran zakea, baina esplikatu zerran zakea. Sake da, arrozan fermentaziotik lortzen dan ardoa edo lan esango nuke, japoniar tipikoa. Guk igual jatetxien janda gero, jende askok txupitua eskatzen dugu, zaken, igual nik, por ejemplo, krema orujo da, eta jatetxeetan janda gero, de lagunek eta orujoa eta hemen sake. Soja, botako zago apurbet, kolori moteko. Bai. Eta xake zer daubeto, fresko eratia, o nola da, o epelian? Epela, bai, hori de, raro, jentik hori galdera oso oikoa da, ze jentik beti izaten dugu, xake zer da, bero da, bau da, bai, bero da. Bai, txupitua, baina, temperatura minte izaten dana, ez da, hotza ez. Bueno. Graduak asko ez dauzka, ez da? Xake, ez. Ez, hori nola ardoa, baina purtsu egizau, baina... Antzerakoa. Orujoen daldian asko zego txikia. Bai. Arti ba. Bueno, hau badeku ja, ize. Bai. Oinotarren eskake kenduko txatez, gero lataren ipintzeko. Mata apurtu intzaku, baina, bueno. Bueno, bizatitan. Hori da. Bitartian gogorazi guztioi iradokizunak, txorienea bildua itb.comen, bidali lazai, abertzi iruditzen zazuen, gaur adibidez, Japoniako sukaldaritza ekarri dugunea, beste nun baitekoa ekarri nahi izanezko, gustukoa baldin badezue, zuek lazai esan guri. Deziatzen duten geha, zuen iradokizunak jasotzeko. Eta badakizue jaso ondoren, beti zaiatzen gehala erantzuten. Tarrezkan ikutzagu ganetik, portzu bet. Bai. Eta atuna bota diozu? Ez, hori azkenengo ikutu edari. Bale. Nipetzator, aztu inteza jo, baina azken ikutua. Bai. Hori da. Ze botako dizu gainetik, hori? Oprobet sesamo baltza botako txagu. Beltza, bai. Kolori eta sapura purbet emoteko. Bai. Perresi apurbet. Baitaren. Japonien perresi ez du egin beste erabiliko, baina guk zartzen dugu gure ikutu hori, ez da? Bai. Pikanti botako txagu. Jakitzi, ze honeke... Tamaina bota, Hola ez dirudi pikantea denik, baina... Probete mazu, bai. Bueno, azkenengo ikutua. Hau atun deshidratatu eda. Eta berotasunakin beha urtu egiten da, ez da? Urtu, moten dugu... Bigundu. Bigundu ikina, generalien. Eta listo? Da, listo. Ikusi ezue, gure gaurko plater orientala, berala gure xefaren ikutuak ezan, eta gaztatuko ez. Hor ikustezu, batetan bizirik emoten dugu dagoena atune, atatezu maizetara jentik esaten dugu. Haue, moetu egin da, bizirik dagoela. Bizirik dago. Da, berua, hotza eta berua urtutzen. Kontrastia urtu egin da, eta... Hori da, urtu baino lehen, gaztatuko dut. Gure xefaren azken ukitua, ura, gatza eta oliotan Singapur fideoak egozi. Uretan freskatu. Barazkiak Juliana eran ebaki. Uokontzian olioa ipini,
arrautzak gehitu, barazkiak eta otaranxkak ipini, fideoak gehitu eta guztia salteatu. Brandia gehitu eta garrestatu. Xakea eta soja ipini. Guztia bat egin eta atera. Sesamo beltza eta perrexilarekin apaindu. Tailandiako pikantea eta atuna deshidratatua gainetik ipini. Bale, dastatzeko prest. Saiatuko naiz palilluekin. Ez da bate errazan eretzako, No, ja, bigarren bider da, ziko lehen, baina beto bilkesa da. Bai, gainuko bai, no. Lehen da bizi atuna. Hola xen, oso ikan, Larrei. Asko, ez da? Bai. Bai. Hola xen, hau ondo, ez da? Bai, ondo. Zaporan dirik ez teko, hori da estetiko. Gehien bat. Ba, kasagori, Ondo. Pikantiak Asko. nabaritzen da, Hori gitxi botatela. Nagosin zati bat eta listo. Enku kanbadeku bihergen bet dana jaten du pikantiaz. Da hori, asko botatetze, dana pikantiaz. Baina ikutu ona ematen dio, Bai. Bai. Pixka bota dio eta oso ondo datorkio. Eta hor oso originala eta zabor aldetik gane hartzen zaio atunaren zaborea, Bai. Primerakoa. Posten, az? Posten altzea. Bai. Bale, eta topa egingo dugu, ezta? A ber, Sake pixkat. sakeri buruz inguleen berba. Hori da. Da, bueno, amendeko apurbete. Bai, ontziak ez zebolitak ekarri dituzun, Bai, bertakoak hau nepe Japonia ratiez. Bai. Aber nolakoa da, pixka-pixkat, Hori da. Kulen esan dugu moduen epelik edaten da. Bai. Bueno, Txin-txin. ba, Japoniaren izenian, hau barura. Ondo. Goxua, bat bestiekin oso ondo, ez? Bai. Gaur ikusi duzue, segun berezia izan dugun, naiz eta Bilbo neon, badakizu nun gabiltzala, getxon hortzen, Ereaga ondartzan. Ereaga ondartzan, igeretxe jatetxean, gaur eta aste guztian baita biharre, ordu berdinian. Badakizue, zuek zin falta, gure zai, 3:04 aldian, notizie eta eguraldien ondoren, gu, sukaldaritza zaioa. Jurgi, bihar arte, dana izan. Bizarrozta berton egongo gara, da ondo izan, atzaldi, Hori da, ba, aio.